aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, amen jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitorritzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, da gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Emaiguzu jauna, pazko misterioa biziki sentitzea. Egun hauetan sumatzen dugun poza, beti izan dadin gure indarra eta gure salvazioa. Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, apostoluek eta arduradunek, elkarte osoarekin batera, beren arteko norbaitzuk aukeratzea erabaki zuten, eta Paulo eta Bernaberekin Antiokiara bialtzea. Barsaba zeritzan Judas eta Silas aukeratu zituzten, biak itzala handiko gizonak senideen artean, eta hauen bidez eskutitzau biali zuten. Apostoluek, arduradunek eta senideek Antiokian, Sirian eta Zilizian zaudeten gentil izandako senideei agur, jakin dugu gutako batzuek guk agindu gabe zuengana joan da beren hitzez kezkatan jarri zaituztela eta nahastu. Horregatik, gogo batez erabaki dugu gizon batzuk aukeratu eta zuetara bialtzea gure Paulo eta Bernabe maiteekin. Jesukristo gure jaunaren izenagatik beren biziak eskaini dituzten hoiekin. Beraz, Judas eta Silas bialtzen dizkizuegu eta hoiek hitzez esango dizkizuen gauza hauek berak. Espiritu Santuak eta guk erabaki dugu behar beharrezko direnak beste zamarik zuei ez ezartzea, ez zaitez dela zikindu sasi jainkoak sarrituz, ez dezazuela jan, ez odolik, ez abere itorik, eta utzi dezazuela loikeria. Ongi egingo duzue olakoetatik alde eginez, izan ongi. Agurtu zituzten eta bidaliak Antiokiara iritsi ziren, eta elkartea bildu eta eskutitza eman zien. Irakurri zutenean, ozez bete ziren hitz bizigarria egin. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, jainkoak baitu gaur Kristo piztu, aleluia, bere indarrez piztuko gaitu, aleluia, aleluia. Piztu da Kristo, aleluia, guregan dago, aleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik, aintzat zuri jauna. Aldiatan Jesusek honela esan zien bere ikasleei, hau da nerea egindua maita dezazuela elkar, nik maite izan zaituztedan bezala. Ez da maitasun handiagorik nork bere bizia, bere adiskideengatik ematea baino, zuek nere adiskide zerate, nik agindua betetzen baduzue. Orain ez dizuet gehiago morroi esaten, morroiak ezpaitakin nagusiak zer egiten duen, adiskide esaten dizuet. Aitagandik ikasi dudan guztia adirazi bai dizuet zuei. Ez nauzue zuek aukeratu ni, baizik nik aukeratu zaituztet zuek. Eta ezarri zaituztet, joan zaitezten eta fruitu eman dezazuen
eta zuen fruituak iraun dezan. Aitari nere izenean eskatzen diozuen guztia eman dezaizuen. Hau agintzen dizuet maita dezazuela elkar. Jaunak esana eskerrak jangoikoari. Jesusek elkar maitatzeko agindu zigun eta gaurkoan entzun dugu. Modu hontan esaten digu. Hau da nere agindua maita dezazuela elkar. Nik maite izan zaituztedan bezala, hau da, elkar maitatzeko, baino berak erakutsitako eran. Hau da, Jesusek erakutsi digu, ez ditugula bakar-bakarrik adiskideak, edo ongi egiten digutenak, edo guk bezala pensatzen dutenak, edo gure estilokoak direnak maitatu behar. Hoiek jakina maitatu behar ditugu, baino ez hoiek bakarrik. Jesusen maitasun estiloa da, baita maite ez gaituztenak, saludatzen ez gaituztenak, gu baita gorrotatzen gaituztenak ere maitatzen saiatzea. Jesusek hola jokatu zuen eta nahi du guk ere horrela joka dezagula. Honek ez du esan nahi justizia eta egia eta alde batera utzi behar ditugunik. Ez, baino gure bihotzean beti nagusi maitasuna izatea, hoxe izan behar da gure irrika. Eta, erakutsi digu Jesusek, Kristau maitasuna ez da bakarrik. Gurekin ongi etortzen direnak maitatzea, esaten digu hori ongi dago, baina hori egiteak ze meritu dauke. Eta, hoxe da pixkat Jesusek guri ulertzera eman nahi izan diguna. Eta gauko evangeliontan agertu zaigu, esan genezake, kristautasunaren nobedaderik haundiena. Jesusek zenbait nobedade ekarri zituen bat baino gehiago, baino nire ustez haundiena gaurko evangeliontan, San Juanen evangeliontan, entzun berri deguna. Esaten digu, ez dizuet gehiago morroi esaten. Morroiak ez baitaki nagusiak zer egiten duen. Adiskide esaten dizuet, aitagandik ikasi didan guztia adierazi bai dizuet zuei. Hau da, jangoikoa ez da konformatzen guk morroi bezala bera jaun da jabe aitortu eta adoratzearekin, hori oso ongi dago, baino jangoikoak nahi du gehiago. Gurekin adiskide tratu edukitzea, tratu pertsonala, eta hori da kristautasunean arkitzen dugun nobedaderik handiena, beste inongo erlijiotan ez daukaguna. Jangoikoak maite gaitu, baino adiskide bezala. Gurekin tratu pertsonala eduki nahi du. Gure orazioa, gure otoitza, esate baterako Santa Teresak definitzen zuen bezala, da maite gaituenarekin egotea. Hori da, hain zuzen ere, kristautasunak duen nobedaderik handiena. Jangoikoak nahi du gu bere adiskide izan gaitezela, guk bera adiskide bezala senti dezagula jakina, jangoiko bezala errespetatuz. Baino ez du guk halako ikararik, halako bildurrik, halako zearik eukitzea nahi. Errespetoa, eta batzutan deitu izan zaio, jangoikoaren beldur santua errespetuari. Baino beti esan genezake, seme batek, alaba batek, bere aitari, bere amari zor dion errespetua. Baino ez alako ikaraz, ez dardarka bezala, ez sufritzen bezala, ez angustiaz, hola sentitzen duenak ez du entenditu evangelioak Jesusek dakarkigun nobedaderik handiena. Eskatzen diogu bada, hori barneratzen lagun dezaigula eta erakus dezaigula berak bezala maitatzen. Hoxe esaten digu bukaeran, maita dezazuela elkar. Eta egin ditzagun ere gure eskariak. Eskatuko dugu, pandemia gai honetan, lehenbailehen bukadadin pandemia. Eskatuko dugu baita ere, sufritzen ari diren guztien alde. Osasun arazoengatik, norbait galdu dutelako, bakarri daudelako, konfinatuta daudelako, horiek denak bihotzean izango ditugu jangoikoari indarra eskatuz guztientzako. Eta baita ere gaurkoan bi hildako hartu nahi ditut gogoan, bereziki leitzan giltzaizkigunak. Maria Dolores
Garate eta Mari Cruz Baraibar, bien alde eskatuko diogu jangoikoari, bik oso fededunak izan duziran, bihotzetik maitatu izan dute jangoikoa, eta saiatu dira lagun urkoa maitatzen, jendeei laguntzen, eta haien alde eskatuko dugu jangoikoak goiko zeru hartan hartu, eta handik gure alde egiten segi daitezen bik, Maria Dolores eta Mari Cruz. Hartu aita zerukoa, jainko ta jaun betikoa, onartu gure eskaintza, ogia eta ardoa. Ona ogia, guztiz garbia, arren guztiei eman grazia, eta hileri zure bizia. Artu aita zerukoa, jainko ta jaun betikoa, onartu gure eskaintza, ogia eta ardoa. Santu egin itzazu jaunak doai hauek, eta onartu sakribizio espiritual hau, eta guri bilakatu arazi gaitzazu zure oblazio perennean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin, eta zure espirituarekin gora bihotzak, jauna gandauzkagu eskerrak jangoiko gure jaunari, egokira eta zuzen, egokira bai eta zuzen onai eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da, zure hitza, beronen bidez, egin dituzu diren guztiak. Bera bialdu diguzu, salbatzaile eta erosle, espiritu santuaren egitez gizon egina, eta birjinagatik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz, nagusia gantu piztuera horregatik. Aingeru eta santu guztiekin guk ere ospetaintza goresten ditugu, zure ospetaintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, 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 santua dira guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak osana, zeru goienetan bedeinkatua, jaunaren izenean datorrena. Osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitar doa hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berrita betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena,
egin zue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte haudegu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzurako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon, Carlos gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak meza santu honetan bereziki Maria Cruz eta Maria Dolores. Eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren argitan, errokizak izkigu arrenguk, guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildurgabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezuerren eza, zurea gospeta indarra orain eta beti Jesukristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen, jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, eta eskurik eman gabe emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna, Jangoikoaren bildotsa zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna, Jangoikoaren bildotsa zuk entzun dezu munduko pekatua, emaiozue pakea. Ona hemen, Jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zunere txean sartzeko, baina esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Misterio santuak hartuta, humiltasunez eskatzen dizugu jauna, zure semearen oroigarri bezala ospatu degun eukaristia honek maitasunean aurrera arazi gaitzala. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztiaduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, amen, zoazte jaunaren pakean, eskerrak Jangoikoari. Zeruko ama, izar argia,
Zugana gatoz pozpozik, zeruko ama izar argia. Zugana gatoz pozpozik, gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik.